berriro, guztioi. Eta oraingoan, natorkizue berri on bat ematera. Hain zuzen ere, gero Aixu Dardantza taldeak parte hartuko baitu International Folk Art jaialdian, Txinan, Kingshu hirian, gure herria, gure hiria ordezkatuz, eta horrek harrotasunez betetzen gaitu, inungo zalantzarik gabe. Erronka handia daukazute, gure hiriaren eta gure herriaren izena goi-goian utzi behar dezute, baina seguro nago horrela egingo dezute da. Askok ikusiko zaituztete, ez zaituztet urduri jarri nahi, baina bertan egongo diren ikusleez gain, badakigu Txinako lehen katean ematen den jaialdi bat dela, eta baita ere telebista frantsesean ematen den jaialdi bat, beraz hortik behintzat ikusi izango zaituztegu, eta beste herrialde batzuetako ordezkariekin batera izango zerate. Nik gehiagorik ez, sorte hon, ondo joan dadila, eta orain, Gurutze Telleriari pasatuko diotitza, gero Aixu Dar taldearen izenean. Gurutze? Egunon. Nik kontatuko dizuet pixka bat nola iritsi zitzaigun gonbite hau. Uztailaren hasieran, Frantziatik iritsi zitzaigun dei bat, Frantziako festival batetik dei bat esan ez aberia Txinako festival batera dantzatzea jo nahi genuen. Eta, nahi bai, baino ez dakigu nola, dirurik eta olako festival batera juteko, ez daukagu. Eta esan zuten, ez, dena ordainduta dijoa, eta, joan inbarko gera. Eta, informazioa bidele genuen, eta Frantziako festivaletik bidaldi behar zuten proposamena Txinara. Eta gero, beraiek aukeratu behar zuten, talde desberdinak. Kasualidadez, aurten joan behar ginen festival hortara dantzatzera. Eta han ginala dantzan, bukatu genuen emanaldi bat, eta etorri izan festivaleko arduradun bat, eta txinatar bat. Eta etorrita ziren Txinatik, gu ikustera aukeratuak izateko, ala ez. Eta, ikusi zutela emanaldia, gustatu zitzaiela, galdera batzuk egin zizkigun, baina hala ere, oraindik erabaki behar zuten. Eta, abuztuan esango zigutela. Eta, abuztuan, iritzi izan gonbitea, ofizialki, txinoz eta dena idatzita, supertxulo. Eta, ziginan martxan jartzen, bisadoak tramitatu, zaila dala, hori tramitatzea, lehenengo kontaktuan jarri enpresa batekin, hori tramitatzeko, prozesu guztia, matriera jun behar izan gera atzaparrak eta hartzeko, aventura bat, dana. Eta orduan, informazio oso gutxi genuen, eta duela 15 egun edo, jaso genuen informazio gehiago. Eta informazio jasotzen ahala, konturatzen ari gara, zenolako magnitudea daukan festival honek. Kristona da, eszenatokia 30 metro bider 12, hori da Konstituzioen parantzan egoten dan eszenatokia 4 aldiz gutxi gora bera. Eta gero, beraiek egin dituzten montajeak demo bat bidali dute, argiekin eta, Madonak eta olakoak erabiltzen dituzten eszenatokiak bezalakoak dira. Orduan, oso pozigoaz, oso ilusio handiarekin, guretzako ore handia da, aukeratuak izan garelako, bakarrik dijoazte munduko 9 talde, eta munduko 9 talde horien artean gu izan gara aukeratuak, Europatik bakarrik dijoazte 4, gure folklorea aukeratu dute, gure folklorea atzerrian oso estimatua da, asko gustatzen da, eta, éxito seguro beti. Benetan, beti oso harrera ona izaten dugu. Eta galdera asko jasotzen ditugu, gure kulturetaz, eta nun gauden, eta interesa sortzen da. Orduan hori ikusita eta esperientzia hori eukita, 20 urteetan dantzatu dugun, parte hartu dugun, 50 festival ingurutan, esan genuen, aukera hau ezin dela galdu, ez bakarrik kultura arlotik,
baizik eta baita ere, aprobetxatu behar zala, ez dakit enpresa, komerzio, turismo, gu area jungo gera, eta Euskadi existitzen dela adieraziko dugu. Eta jende pertsona jatorra garela, eta gure kultura izugarria dela, eta hori hazian jarriko dugu, eta gero hortikan agian beste gauzak sor daitezke. Hori adira, junginan Eusko Jaurlaritzara, Aldundira eta udaletxera zen, klaro, beraiek ordaintzen dizkigute dena, abioia hartuta bukaera arte. Baino, hemengo beste gazu batzuk soportatu behar genitun. Eta orduan, beraie laguntza jaso dugu eta eskerrak eman nahi dizkiegu. Eta baita ere eskerrak eman nahi dizkiegu, dantza taldetik pasa diren pertsona guztiei. Zeren iritsi gera gauden puntura iritsi gera, pasa diren pertsona guztiengatik. Hau ez dugu lortu momentu hontau gaudenok, baizik eta gure historia osatu duten pertsona guztiengatik. Orduan ezin dugu hori ahaztu. Eta hori buruan eramaten dugu, areagoa zenean gauzak oraindik gogo handiekin egiteko. Eta eskerrik asko ere bai Azular Lizeoari, zere, hortikan jaio ginen, Azular Lizeoan jaio ginen, eta beti bere apoioa eta egokitzen dugu. Eta hor ez da bukatzen historia, zen duela aste bete 10 egun, iritsi zitzaigun beste proposamen bat. Eta dala, Juan Luis gure zuzendariari proposatu zioten, inaugurazioko galaren koreografia berak sortzea. Eta berak erakustea dantza talde guztiei erronka hartu du, eta orain berak zer kontatzen dizuen. Kaixo, egunon guztioi. Bai, erronka potentea da, erronka horretan egon gera baita ere beste batzuk, erronka impotentea, baina horrelako gala inaugurazioak eta eskatu izan diate beste festivaletan, gure lana ikusi dute, gure sormena ikusi dute, taldearena, eta kasu honetan beraiek lan egiten duten moduan azkeneko momentuan, zen dena horrela planifikatzen dute, gonbidapen hori jaso nuen eta baiezkoa esan genien. Hortik aurre izan da beraien musika bat bilatu, Txinako musika pixka bat landu, nik banuen ezaugarri bat, baita ere, beste fazetan baita ere biltzen ez jurado bezala nazioarteko folklorearen mailan, eta Txinari buruz banaukan zerbait, banekien zerbait. Hortik eta pixka bat bilatuaz, musika batzuk aurkeratu ditut, eta koreografiak eta dantzak prestatuta ditut. Gure dantzariak ez dakizkite ezarrez, han justo iritsita lehenengo 4 egunetan entseguak izango direla, hor egin beharko ditugu. Bai da pixka bat zaila estenatokiaren dimensioaren gatik. Mugimendu horiek normalean dantza munduan ez dira estenatokian handien egiten. Baina, beraiek errestasun guztiak eman dizkiguten, sarrerak, irterak, nola argiak, nahi genituen guztiak, teknikoki eskatu ditugun gauza guztiak baiezkoa esan dute, eta nik usten dut ere gala horretan euskal kultura sartuta egongo da, euskal kutsua izango da, batez ere hori dena eramango dena. Eta nik uste dut baita ere pozik gaude eta pozik nago. Hori da bakarra. Pixka bat gure dantzariak hemen ditugu Garazi eta Amaia, beraiek esplikatuko digute pixka bat nola diren beraien eramaten tema guzti hau. Garazi mesedez, Garazi Paragirre daukagu. Kaixo guztioi,
Bueno, dantzari bezala eskerrak eman behar diogu bai zuei ematen diguzuen laguntzarengatik eta bai gero Axularri. Dantzarekin aukera ezin hobeak ematen dizkigutelako bai kultura beste lurraldetan erakusteko eta bai beste kulturak guk ezagutzeko. Egia da txikitatikan dantzatzen degula eta lurralde desente ezagutu ditugula orain arte, baina inoiz dantzari bezala esan beharra dakat, inoiz ez nula pentsatu beste kontinente batera joango ginenik, eta Txinara oso flipanta iruditzu zait egia esan aukera hau, eta ezin dut sinetxe oraindikan. Laun handia egiten ari gara, eta ematen dizkiguten gauzak, erakusten dizkiguten gauzak nola izango dan, estenatokia, oraindik usten dut ere denak ez degula oso ondo sinisten zer ikusiko degunan, eta oso pozik gaude egia esan. Eskerrak eman nahi diogu bai Juan Luis eta Gurutzeri ematen diguten aukerarengatik eta bai erakusten digutenarengatik, eta bai gure kulturarea sustatzea eta han erakustea oso pozik gaude hau egiteagatik eta guk egiten dugulako hau. Eta orain, Amaiak esango dizue pitxin bat bere esperientzia ere. Bueno, hola. Ni egia da ohore handi badala, azkenean nire lehenengo urtea da geron, eta aukera hau eukitzea oso harrigarria da, egia txikitatik egin degula bia dantza, eta gaina aukera eukitzea kanpora joateko eta hori paregabea da. Egia da ensai dagokionez, aigala ensaiatzen astean 6 egun, 7, gutxi gora era ordu eta erdiko entxeguak iten aigea egunero, eta erronkaniko gogorra dela, ze azkenean egun asko dira eta gorputzak sufritzen du, baina Txinara joategatik nik uste edo zerringo genukela momentu honetan edo zein dantzarik. Ze eske aukera hau ez da errepikatuko, eta nik uste eta aurreneko egunetik esan ziguenean Txinara juteko aukera genekaula, guztio berdina pentsatu genula, hau ezin dela errepikatu eta soportatuko genukela edo zer gauza. Eta egia da, oraindik ez jakitea galarena, sorpresak ditugu aurretik, baina nik uste dut Juan Luis egonda guztiaren aurrean oso ondo aterako dela dena, eta dantzakin eta nahiz eta txikitatik egon egia da oraindik gauzak hobetzeko dazkagula, eta horretan ibili aste hauetan gogor lanen, teknikoki eta baita fisikoki ondo egoten, ze azkenean ordu beteko emanaldia ditugu aurretik, eta behatzi dantzari izan da, oso gogorra izaten da, baina nik uste dut indegun lanarekin orain arte, ondo aterako dela eta dena ondo egingo degula. Bueno, la acudida al festival para nosotros, pues por un lado es un honor, es un reconocimiento al trabajo que hemos realizado durante los 20 años de vida que va a hacer Gero y una responsabilidad también. Es muy, no sé cómo... estamos súper orgullosos de ir allí. Hemos sido elegidos entre... nosotros vamos entre los 9 grupos elegidos de todo el mundo. Entonces, pues el reconocimiento es importante. Sí, bueno, a la hora de presentar o de coreografiar una apertura de gala de este tipo, siempre piensas en un hilo conductor, que es lo que va a llevar todo lo que es el espectáculo inicial. He estado investigando, no voy a dar muchos datos, quieren que allí también sea sorpresa, no sabemos si nos leen, si nos ven allí, pero el hilo conductor va a ser un instrumento que tiene más de 5.000 años y es lo que para nosotros guarda
o para todo el mundo que hacemos folclore, que nos gusta de nuestras tradiciones, de lo que somos, de dónde venimos, es lo que va a llevar el hilo conductor de todo ese espectáculo. En esa idea va a tener mucho que decir el folclore vasco en esta idea en particular, porque va a haber muchos detalles y muchos pasos sacados de ahí. Hasta ahí puedo leer como quien decía. Bai, normalean guk atzerrian gure dantza guztiak oso potenteak dira. Eta hori nahi dugu baloratu eta hori ikustea. Bai da egia, horretaz apart, gure eramaten dugun programa izango da tradizionala, baina pixka bat kokatuta 30 metro horietan. Hau da, bestela galdu egingo ginake. Galdu egingo zen gure dantzak brokel edo ustai edo makilaundi bi lerrotan dira zuzenean, baina horrelako eszenatoki batean eta horrelako zea batean pixka bat moldatzen ditugu pausoak eta moldatzen ditugu koreografia. Baina oinarria horrelakoa da. Hau da, normalean dantza tradizionalak 3 kategoritan banatutak egoten dira, nazioarteko federazioak horrela sartzen du, bat tradiziona berez dan bezala, inongo aldaketari gabe, ez jantzian, ez musikan, ez pausotan. Bigarrena da, tradizio horiek pixka bat moldatuta eszenatoki batera, hau da, adibidez, zinta dantza bat, bi aldetara dela, normalean eszenatoki batean denean talde askok egiten dugu den aurreraka begira, atzeraka publikoari egin. Bigarrengo kategori horretan sartuta eramango dugu ikuskizuna. Eta hirugarrena izango zen ja, gure pausotan edo gure musiketan, horri oinarri bezala hartuta koreografia guztiak egitea. Hori izango zen hirugarren kategoria horretan, baina hori ez dugu egingo. Bai hori egiten dugula hemen gure ikuskizunetan, baina han eraman nahi dugu gure dantzak eta gure musika, gure kultura den bezala, pixka bat moldatuaz eszenatoki horretara. No, no es competitivo, es un festival de exposición y nosotros bailaremos todos los días, algunos días en una actuación, otros días en 2 actuaciones. Bye.